Kartinetik, eserleku bakarreko lehiaketa autoetarako pasabidean hutsunea dago. Hori betetzeko Nazioarteko Automobilismo Federazioak 4 formulako txapelketa arautu zuen orain urte eta erdi pasatxoa. Gidari gazteek gora egiteko bidean ikasi behar dutena hobeto ikasteko batetik, eta diru gehiegi behar gabe lehian jarraitzeko atea zabaltzeko bestetik. Espainian datorren urtean martxan jarriko da. Nazioarteko Federazioak babestuta jokatuko da. Orain arte kartinetik gora egiten zutenentzat hurrengo pausua 2 litroko Renault Formula edo 3 formula ziren. Auto horietan hasi berrientzat aldea handiegia zen. Motor indartsuagoak, zama aerodinamiko handia eta autoa doitzeko aukera gehiegi. Hori gutxi ez eta urtebete txukun egiteko 300.000 euro inguruko aurrekontua behartzen. Hemendik aurrera, maila aldaketara ohitzea ez da hain gogorra izango. Autoak errezagoak izango dira eta ingenierien lana ez da hain erabakigarria izango. Gidariaren lana bultzatu nahi da. Txasisa Frantziar Migale autogileak egindakoa izango da eta turbodun 1600 cm motorra, 160 zaldikoa. Esekidura eta aerodinamika soilik ahal izango dute eta hori ere nahiko mugatuta. Denboraldi oso egiteko nunbait, 120.000 euro nahikoa izango omen dira. Proiektua plazan aurkezteko azken saioak Nafarroako zirkuituan egin dituzte. Aukeratutako gidaria etxekoa, Mikel Azkona izan da. Autoa probatu eta gero gustu. Es un coche muy rápido, ¿no? Kotxe arina denez oso azkarra da, indartsua eta arina, oso bizkorra. Bihurguneko pasoa oso azkarra da, igartzen da aerodinamika, kartinetik eserleku bakarreko autoetara pasatzeko aproposa. Al paso del karting a los monoplazas está muy bien. Es como el karting... Kartinean bezalatxu, baina autoa handiagoa da, dena oso azkar pasatzen da, bizkorra gozoaz. Martxa aldagailua du, kartinetik datorrenari auto honi neurria hartzea ez zaio asko kosta behar. Tiene por qué costar mucho adaptarse a esto. Mikel Azkona orain 10 urte hasi zen. Kartinean 7 urte eman zituen turismoetara jo aurretik. Iraupeneko Espainiako txapelketan orain 2 urte hasi zen. Gero Clio Renault kopara jo zuen. Aurten ere horretan jardun du besteak beste. 3 carreras, no. 3 lasterketa punturik bildu gabe pasa ditut. Nafarroan arazo mekanikoa izan nuen lehenengo postuan indoala. Bartzelonan eta Alkainizen ere ez nuen bukatzerik izan, ezin dut txapelketa atera. Europako Clio kopan emaitza onena atera du. Txapeldun orde izan da. La Clio Europea la empezamos... Clio Eurokopa Alkainizen oso ongi hasi nuen. Etxean ari ginenez maila ikusteko. Aurrean ari nintzela ikusita txapelketa osoa egin nuen eta bigarren izan da oso pozik nago. Y muy contentos al haber acabado segundos. Azken bi saioetan maila bikaina erakutsi du. Frantzian Paul Ricardeko lehenengo lasterketan 3. atera zen. Bigarren postua azkar asko bereganatu zuen. Gero taldeko zuzendariak esan da azkenera arte liderra xaxatuz arrastoan joan zen. Azken txanpan erasoa jo eta alde egin zuen. Hurrengoan, bigarren bukatu zuen baina 10 segunduko zigorra medio 6. pasatu zuten. Berak oso pozik amaitu zuen dena dela. La carrera que más me ha gustado... Eurokopan lan honena Paul Ricardeko pistan egin dut. Pista ez ezaguna zen. Bertara iritsi eta saio libretan neurri hartu nion. Sailkatze saioan polea eta errekorra egin dituen. Lehenengo lasterketa irabazi egin nuen eta bigarrenean bigarren. La primera y la segunda segundos. Jerezen urteko azken saioan lan dotorea egin zuen. Lehenengo lasterketan irteeran 3. lekuan zen. Lasterketa ona egin zuen, lider izan zen, baina Oskar Nogesen eskarmentua nagusi izan zen amaieran. Podioko zilarra irabazteak puntu mordoxka eman zion. Ondarrekoan, hasieratik bukatu arte lider. Irabazle eta txapeldun orde. Merezitako saria, ondo egindako lanaren saria. Los Arcoseko pista bere kutxuna da. Oso gustuko zirkuitua dut, bizati ditu motela bat eta azkarragoa bestea, divertigarria da. Irteeretan eta buruz buruko lehian oso gustura dabil. Begibistan da,